Ehunka lagun aritu dira Hondarribiko kaletan desfilatzen alarde egunean Jaizkibel konpainia parekidean. Kale nagusia izan da iraganean istilugune nagusia, baina emakumeak berdintasunez parte hartzearen aurkakoen bizkarra emateko keinuei gaina hartu diete txaloek. Izurriaren aurretik Hondarribian ospatu zen azken alarde egunean 2019an lehen aldiz lortu zuten kale nagusia konpainiaren aurkako plastiko beltzik inork zabaldu gabe igotzea. Aldarriak ordea bizirik dira, baztertzailea da oraindik alardea eta ohi dutenez justuaren aurretik desfilatu dute Jaizkibel konpainiako gizonek eta emakumeek iragan 25 urteotako helburu berarekin. Alardearen parte izan nahi dutela aldarrikatzeko. Arratsaldean berriz 5:00 gutxitan abiatuko dira Zainduako ermitatik. Oian Etxabarrieta Jaizkibeleko kapitainak pozik hartu du ostegun honetan jaso duten babesa eta konpainiaren izenean Txomin Sagarzazu Hondarribiko alkateari mezu argia helarazi dio, hain zuzen ere hilabeteko epea eman dio alkateari konponbideak bilatzeko elkarrizketa mahai baten buru izan dadin. Arratsaldeon, entseguak jendetsuak izan dira eta gaur ere oso jendetsua izan da Jaizkibel konpainiak hasitako Hondarribiko alardea. Hala, babes sozial gero eta handiagoa dutela nabarmendu du Etxebarrietak. Aurten 25 urte dira Hondarribiko alardean emakumei eskopetero gisa desfilatzeko aukera ematen dien konpainia sortu zutela. Hala, argi esan du alarde parekideko kapitainak. Herria aldaketa gosez dago eta horri erantzun behar zaio, horrela zuzendu zaio Hondarribiko alkateari. Alkateari duela pare bat egun bidali genion gutun bat eta gaur berriz ere mahai gainean jartzen dugu eskaera hau, behin Hondarribiko jaiak amaituta, hilabeteko epean jar dezala martxan elkarrizketarako mahai bat berak lidergotza hartuta, ez? Herritar guztion alkatea denean. Uste dugulako badaugola aukera, badaudela agente ezberdinak, alardearen inguruan mugitzen ari garenak eta eskatzen ari garenak soluzio bide bat. Beraz ez dezagun itxaron, datorren irailaren 8 aurreratu gaitezen urte oso bat daukagu eta zergatik ez datorren urtean ospa dezagun denok batera. Ohikoa denez, Jaizkibel konpainiak babes instituzional eta politiko handia jaso du kale nagusian, besteak beste Arartekoaren ondokoa, Emakundeko zuzendaria eta EH Bilduko Alduguko eta Ezkerranitzako ordezkariak izan dira bertan. Noski beste batzuen utxuneek ere lekua hartu dute artean, Gipuzkoako Ahaldun Nagusiarenak edota Eusko Jaurlaritzako lehendakariarenak. Bada jarrera horri heldu dio gurean Nerea Kortajarena EH Bilduren Eusko Legebiltzarreko koordinatzaileak. Izugarri izan dela Jaizkibel konpainia ikustea 1000 lagunetik gora desfilatzen ikustea alarde parekide horretan. Eta nik izaskun Larruskainen hitzekin geratzen naiz, izugarri izan omen da, ez dut aukerarik izan gaurran egoteko, hemendik hau bukatuta arabidea ingo dugu Jaizkibelekin batera ere atzaldeko buelta hori egiteko, baina entzutean nola sentitu diran, ze zoriontasun sentitu duten katle nagusi horretan barrena gaurkoan txaloak nagusitu direlako, emakumeak alardean parte hartzeko aldarrikapen hori nagusitu dalako. Eta ikasturtean martxan da Hego Euskal Herrian, pasaden astean ordea Ipar Euskal Herrian izan zen eskola sartzea eta modu berean ikasturtea hasi dute zehaskako ikasleek. Ikasturteko erronkak aipatzeko agerraldia egin dute eta bertan adierazi dutenez azterketak euskaraz pasatzea lortzeko lanean segituko du zehaskak. Horretan Ipar Euskal Herriko diputatu eta senatariak hilaren 14an bilduko dira Frantziako hezkuntza ministroaren kabinetearekin eta halaxe aritu da bilkuraz. Peio Gorajuria zehaskako lehendakaria. Gibelapen horiek ezabatu behar ditu ministeritzak eta horiek berriz baimendu, hori da lehen urratsa konkretua egin behar duena gure ustez, horiek egiten bali ditu, hobe eta elkarlanean aintzatzanko gira urtean zehar euskara garatzeko. Ez bali da, seinale positiborik, ez bali da neurririk, begu berriro, gerrikarat jautsiko gira eta iaz hasi ditugun mobilizazioak hasi ditugu aurten ere, borroka hori irabazi behar dugu, gure aurren eskubide kontu bat da, ez dugu lasatuko eta ez bali da 14an trenkatzen, berantago trenkatuko da, baina guk engaiamendu hartu dugu borroka hori irabaztea.
Eta Euskadin eskolara itzultzeko eguna da gaurkoa, COVID-ari aurre egiteko maskararik eta murrizketarik gabe. 2 urteren ostean normaltasuna berreskuratu da ikasgeletan. 360.000 ikasle ostegun honetan bueltatu dira ikastetxeetara. Hainbeste esperotako oporraldia atzean utzita. Eskola hasiera kaotikoa izan da, hori bai, ikastetxe publikoetako behin-behineko irakasleek atzo oraindik ez zekiten zein ikastetxetan arituko ziren, astelehenetik izandako arazo teknikoak direla eta ikasturtea hasi da, gainera ikasleen 80%ko beherakadarekin, aurreko ikasturtearekin alderatuta. Beherakada hori areagotu egin da aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan. D ereduak jarraitzen du izaten, gehien eskatzen dena. Eta ondoezak jota langile bat hilda Elgoibarren gaur eta eguerdian, jakin izan dugu Olatzagutian, Nafarroan, Cementos Portland enpresan ibilgailu batek harrapaturik beste langile bat hildela. Lantegiaren barrenean gertatu da ezbeharra, istripua gertatu eta gutxira zendu da gizonezkoa. Sindikatuen zenbaketaren arabera, aurten Euskal Herrian bere lanpostuan hildako 55 langilea da, 55. langilea da, hain zuzen ere azken hau, eta horietatik 12 Nafarroan izan dira. Labek salatu duenez, enpresa horretan egondako enplegu suntxiketak eta datozen kaleratzeek langileen egoera larritu dute, eta haien ezinegona areagotu ere. Gai berean, gogoratu du egungo sistema neoliberalen lan karga eta presioa gero eta handiagoa arrisku faktorea dela, eta hain zuzen gehien ugaritzen ari den arrisku faktorea psikosoziala dela. Alde horretatik Eusko Jaurlaritzari eskatu dio osalan egokitu dezala arrisku faktore horri aurre egiteko. Eta lan arloa hitzarmena berritzeko elkarrizketak berriro abiatu dira gaur Arabako Metalean, hilaren amaierarako deitu dituzten greba egunen atarian. Hala ere sindikatuek iragarri dutenez, SEA patronalak negoziatzeko aukera galdu du, beraz momentuz, iragarritako mobilizazioek eta lanuzteek berorretan jarraituko dute. Ibai Intxaurrondo LAB sindikatuko kideak aurreratu digunez, hurrengo astean hasiko dira mobilizazioekin. Datorren astelehenean, irailaren 12an, delegatuen asanblada burutuko dugu, eta ostean, gainontzeko intersindikaleko sindikatuekin batera, lakoaren aurrean mobilizazio bat burutuko dugu. Izan ere, instituzioek asko daukate esateko eta asko daukate egiteko. Besteak beste, sektore publikoan metaleko langileen subrogazioa bermatzen dela asko denako likote, eta ez ere plikatzen ari. Eta Erresuma Batuko koroak ohar baten bidez jakinarazi du Ingalaterrako erreginaren osasun egoera larria dela, eta horrek kezka sorrarazi du. Ingalaterrako erregina 96 urtekoa eroso dago eta Balmoral gazteluan jarraitzen du. Eskozian bere semea eta printzea eta bere emaztea Camila Balmonera joan dira William printzea erreginaren bilobarekin batera. Isabel Bigarrena erreginaren osasuna une delikatuak eragindako konbultsio sozialaren ondorioz, telebista publiko britainiarrak iragarri du ohiko programazioa bertan behera uzten duela arratsaldeko 6 arte. Eta lerroburuekin bukatzeko beste kontu bat, atzo Ordiziako 59. gazta txapelketa izan zen, 58 parte hartzaile izan ziren, eta Laleze gaztandegi arabarrak irabazi zuen. Eli Gorrotxategik Laleze gaztandegiko jabeak azaldu digunez oso pozik daude irabazten duten lehenengo aldia delako. Plazaratutako gazta, gure gazta guztiak bezala, gure arkumen gatzari naturalakin egitakoa zen. Eta hau, atzokoa, martxoko gazta bat zan, eta ketua. Eta, oso pozik gaude. Eta iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea. 1000 lagunek desfilatu dute Jaizkibelekin Hondarribiko alardean. Konpainia parekidearen aldeko oihuak nagusi zaizki emakumeen parte hartze parekidearen aurkakoen keinuei. Urria amaitu aurretik aldeen arteko mahai bat eratzeko eskatu dio Jaizkibelek alkateari. Udane Arbeolankidea izan da bertan.
Goizean goiztik Hondarribiko kalea jendez gainezka ikusi ditugu txilibitua jotzen zaldi gainean eta benetan inoiz baino jende gehiago elkartuela aurtengo alardean. Bai, alarde parekidari zein tradizionalari edo eta baztertzaileari harrera egiteko. Esan dezakegu kale nagusia zeharkatzen ari zenean Jaizkibelgo konpainia, inoiz baino harrera hobea egin diotela konpainiari, jendetza inoiz baino jende gehiago elkartua bertan eta ez diote jarrera txarrik izan dira batzuk bizkarra eman diotenak, baina orokorrean babes beroa eta osoa eman diotela esan dezakegu. Arratsaldean desfilearekin jarraituko dute, goizeko aia amaituta, tradizionalaren baztertzearen aurretik egin behar izan du Jaizkibelgo konpainiak ohi bezala, baina beraiek ere esan dute, inoiz baino babes handiagoa jaso dutela eta jende horien artean gehienak azpimarratzekoa gazteak izan direla. Hondarribiko alardearen bezperetan, Txomin Sagarzazu alkateari gorritako gutun baten edukia ere ezagutarazi du Jaizkibelek, haren bidez gatazkan inplikatutako aldeen arteko elkarrizketa sustatzeko eskatu dio konpainia parekideak. Oian Etxebarrieta Jaizkibel konpainiako kapitainak egin du publiko asmoa. Oiana Etxebarrieta Jaizkibel konpainiako kapitainarekin izateko aukera izan dugu eta berak ere alaxe zioen aurtengo alarde parekideak inoiz baino harrera hobea izan duela eta herriak eskatuta eta Jaizkibel konpainiatik ere alaxe eskatuta hilabeteko epea ematen omen dio Hondarribako udalari elkarrizketa amai bat martxan jartzeko eta lidergotza berak hartu dezan auzi honi irtenbidea bilatzeko, topatzeko izan ere, esan bezala aurtengo alarde parekideak inoiz baino harrera hobea izan du eta bertan ere jendea geroz eta gehiago izaten ari da parte hartzen. Uste dute badela garaia eta aukera badaukagula naturaltasunez egoera honi aurre egiteko. Esaten genuen bezala, ezinbestekoa da gure ustetan elkarrizketa prozesuak abiatzea, ezberdinen artean, elkarrizketa bat abiatzea, jendarteak dagoenako erakutsi duelako presutasun osoa duela guk Alamedara bidean jungarenean gure arrankada egin baino lehen beste hainbat konpainiekin kointziditu dugu, arazorik gabe egin dezakegu beraiekin ikusi dute, berain atzetik eta beste batzuen aurretik joan garela, inolako arazorik gabe eta hori da falta zaiguna kale nagusian, rekorrido guztian zehar. Eta ez dela ezer gertatzen nahastu egiten garenean, are kontrakoa, erreztu egiten ditugula gauzak, hobeto pasatu dezakegula eta behingoagatik jendeari ezberdintasunean eta banaketan ospaketa egitera derrigortu ordez denak batera egiteko aukera hori zabaltzea ezinbestekoa dela. Duela pare bat egun bidali genion gutun bat eta gaur berriz ere mahai gainean jartzen dugu eskaera hau, behin Hondarribiko jaiak amaituta, hilabeteko epean jar dezala martxan elkarrizketarako mahai bat berak lidergotza hartuta, herritar guztion alkatea denean. Ohikoa denez, Jaizkibel konpainiak babes instituzional eta politiko handia jaso du kale nagusian. Besteak beste, Ines Ibañez de Maestu Arartekoaren ondokoa, Izaskun Landaida, Emakundeko zuzendaria eta EH Bilduko Ahalduguko eta Ezker Anitzeko ordezkariak hartu dituzte udaletxeko arkupean. Noski batzuen hutsuneek leku hartu dute ere. Ohi bezala ez dira bertan izan esaterako Markel Olano, Gipuzkoako ahaldun nagusia, Txomin Sagarzazu Hondarribiko alkatea eta Inigo Urkullu, Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaria. Instituzioei dagokienez azpimarratzekoa 1986 urtean Andreak emakumeak alardean sartzen saiatu zirenetik Jaurlaritzak 4 lehendakari izan dituela, Gipuzkoako diputazioak 4 ahaldun nagusi eta Hondarribiko udalak 3 alkate, denak gizonezkoak izan dira eta bakarra joan da desfilari desfile parekidari harrera egitera. Soilik, soberanistek egin zioten harrera alarde parekideari 2011 eta 2015ko alardei dagokienez eta aurtengoan ere hementxe izan dira EH Bilduko, Elkarrekin Podemoseko edo eta Emakundeko kideak harrera beroa eginez. Berriro ere Jaizkibel konpainiari eta gaur urte berezian, 25 urte urruna betetzen dute, eskerrak eman egindako lan guztiagatik eta euren konpromisoagatik, uste dut hori azpimarratu behar dela.
beti esaten dugu tradizioak testuinguru konkretuan sortuak direla, baina garai berrietara egokitu behar direla. Eta egokitze prozesu hori ez dela, tradizioaren kontra egitea, baizik eta emakume eta gizonei eskubide berbera ematea, beraz, aberastea, ez da. Euskal Herria Bilduko emakume eta gizonak beste urte batez Jaizkibel konpainiatik gure babesa ematera etorri dira, eta 5 urte hauetan egin duten lanagatik, egin duten borrokagatik, askatasunaren alde eta gaia guztion artean ospatu eta gozatzeko egin duten lanagatik. Iruditzen zaigu Euskal Herrian hainbat eta hainbat tradizio 21. mende honetan eguneratu direla, baina oraindik ere badaude eta horietako bat Hondarribia da. Zaigu oinarrizko eskubide bat berdintasuna urratu egiten dela, eta horregatik eskatzen diogu Hondarribiko udalari, Gipuzkoako diputazioari eta jaurlaritzari urraketa hori amaiera jarri dezaiela. Areta aurrerago joan behar dugu, gizarte honetan oinarria izan behar duelako berdintasuna, eta berdintasunak dakartzan gauza guztiak. Ez beraz, etorkizunean ikusi beharko genuke ez bi alarde bat eta bestea bere aldetikan ateratzen baizik eta alarde bakar. Hala, baztertzailea da oraindik alardea, eta ohi dutenez, justuaren aurretik desfilatu dute Jaizkibel konpainiako gizonek eta emakumeek iragan 25 urteotako helburu berarekin, alardearen parte izan nahi dutela aldarrikatzeko. Jaizkibel konpainiako 25 urte bete ditu emakumeak, andreak, alardean sartzen hasi zirenetik. Hasiera batean gutxi batzuk ziren iskanbila handia sortu zen hemen Hondarribian, baita Irunen ere, baina esan bezala aurtengo alarde parekidean jendetza elkartu da bertan, 100 gizonezko eta emakumezko ikusi ditugu alardean parte hartzen, eta esan daiteke oraindik bide luzea dutela aurretik, baina itxaropentsua aurkitzen direla. Hondarribian eta Irunen alardeetan gizonen pare parte hartu nahi zutela aldarrikatzeko bidean batera sartu ziren orain 25 urte. Mendela ordena berdintasunaren eta duintasunaren aldeko borrokan. Aurten kaleetara itzuli dira pandemiaren etenaldiaren ostean. Jaizkibel konpainia urteroko eran atera da desfile baztertzailearen aurretik, goizeko 8etan. Konponbiderik ez da bideratu izurriaren urteetan, baina aldaketa gogoa agerikoa izan da. Mendela orden honetan emakumeak alardean aldarriak izugarrizko indarra hartu du, 11 aldiz biderkatu da. Emakume hauek zabaldu zuten bide zidorra bide bilakatu da dagoeneko. Dena dela, alardea ez da oraindik parekidea, eta beraz Jaizkibelgo konpainiak argi du oraindik ibilbide luzea geratzen dela berdintasuna lortzeko. Azken urteetako alardeak tirabiratsuak izan dira, baina jende alde sumatu dute espaloietan, eta desfila bera ere jendetsua izan da. 100 pertsona bildu dira asko gazteak. Azpimarratzeko abestalde 1996an emakumeak alardean sartzen saiatu zirenetik, Jaurlaritzak 4 lehendakari izan dituela, Gipuzkoako diputazioak 4 aldun nagusi eta Hondarribiko udalak 3 alkate. Denak izan dira gizonezkoak, eta bakarra joan da desfile parekideak txalotzera. Soilik Bilduren aldundiak adierazi zien babes zabala Andrei, eta arkabiatu zuen azken urtetako konponbide prozesu sendo bakarra. Gauzak horrela bide luzea du auzi honek, aldarriak ordea bizirik dirau. Baztertzailea da oraindik alardea, eta ohi dutenez justuaren aurretik desfilatu dute Jaizkibel konpainiako gizonek eta emakumeek, iragan 25 urteotako helburu berarekin, alardearen parte izan nahi dutela aldarrikatzeko. Eta ekonomia arloan aipatu dugu lerroburuetan ere. Gaur Arabako metaleko mahai negoziatzailea batu da eta hala, sindikatuek iragarri dute SEA patronalak negoziatzeko aukera galdu duela. Hilaren 19an berriz elkartuko dira eta ezustekorik ez badago, hilaren 21an, 22an eta 23an lanuzteak egingo dituzten Nerea Garzia. Gaur goizean Arabako mahai negoziatzailea batu da, hala ere ez da aurrera pausorik egon. Beraz, sindikatuek iragarri zutenez grebak eta mobilizazioak egongo dira, aurreratu zuten jada udako oporraldia amaituta lan gatazkak areagotu egingo zirela
baita lanuzteak eta grebak ere. Izan ere langileen erosteko ahalmena ez galtzeko premiak eta inflazio tasa handiak zaildu dituzte zenbait sektoretako lanitunak gaurkotzeko negoziazioak. Amaitu berri da, gaur Iraiak 8 SEADekin bai negoziatzaileak Arabako Metala zeukan bilera. Bilera honetan, berriro ere, mugimendu txiki-txikiak egin badu ere, oraindikan gai asko ez daude mailaren gainean. Besteak beste, hitzarmenaren iraunaldiaren bitartean KPIa bermatuta egotea, lan istripu edo gaixotasunengatik bajak hobetzea, komplementuak hobetzea, edo jardunaldia jetxiera, besteak beste. Hori dela eta, laben uste dugu jarraitu behar dugula, borrokarekin, eutxi behar diogula pultsuari, eta horretarako, datorren astelehenean, Irailaren 12an, delegatuen asanblada burutuko dugu, eta ostean, gainontzeko intersindikaleko sindikatuekin batera, lakuaren aurrean, mobilizazio bat burutuko dugu. Sindikatuen aburuz, zeak negoziatzeko aukera galdu du, eta gogorazi dute ekainean patronalak bertan bera utzi zuela jarrita zuten hitzordua. Da, greba prestatu, greba egin eta patronalari erakutsi indarra daukagula. Sindikatuek adierazi dute hitz egiten jarraitzeko nahia dutela. Hala ere uste dute greba dela behar duten lan hitzarmena lortzeko bide bakarra. Hilaren 19an berriz elkartuko dira eta ezustekorik ez badago irailaren 21an, 22an eta 23an lanuzteak egingo dituzte Arabako metalgintzako langileek. Bestaldetik, superberriakek BM saltoki handiak kateko denda batzuk kudeatzeko erabiltzen duen enpresak jarduna eteteko lan erregulazioa hasi du. Lab sindikatuak jakinarazi duenez, Amurrioko, Laudioko, Ugauko eta Bilboko zazpikaletako BM Shop dendak ixteko asmoa du. Itxiera honek 70 langile kaleratzea eragingo dute. Halaber, neurri bera aplikatuko dute Roxima 2020 SM Barakaldoko BM Shop kudeatzen zuen enpresan. Lan erregulazioen inguruko kontsulta epea asteazkenean hasi da eta hilabete luzatuko da. Labek aitortu duenez, erabakiak ezustean harrapatuko du iragan uztailean zuzendaritzarekin izandako solasaldietan, irail amaierarako bilera batzuk adostu baitziren. Labek bere ordezkari guztiak deitu ditu gai aztertzeko eta aurreratu du bide guztiak agortuko dituela lanpostuak defendatu eta lan erregulazioa eragozteko. Eta gaiz aldatuz, Iruñean 1923an sinatu zen, hiriburua osatzen zuten 3 burgoen elkartzea, eta aurten urtero bezala udalak itun hori ospatzen du batasunaren pribilegioaren egunarekin. Ospakizun hauek aitzaki hartuta, kalera atera da Iruñako erredakzioa, jendeari galdetzera ea zer dakiten batasunaren pribilegioaz eta bide batez, ea harro sentitzen diren Nafarroako hiriburuan bizitzeaz. Bueno, bihar privilegioaren eguna da, bai, ezagutzen dugu ekitaldi hori, baino egia esan, historiarekin zerikusia duela badakit, baino besterik ez, udal kontua dela, nahiko instituzionala, eta ez dakit herritarrentzat parte hartzeko aukerarik ematen duen, igual ikusten du sobera instituzionala bai. Burgoen batasuna ospatzen den eguna, asko gehiago ez dakit, badaki ze gauzak egiten dien alde zarrean gutxi gora bera, baina hori da dakidana. Se celebra o se conmemora los años de que se unió los tres barrios o burgos, los 3 burgos. Ez nekien ez da eguna eta ez da zer. Lo de los burgos y eso. Muy bien, ¿por qué no? Oso, beti danik asko maite dut hiri hau eta asko gustatzen zait hemen bizitzea. Bai, Alde Zaharrean bizi naiz, bere gora bera guziekin, baina hala ere asko maite dut, bai, auzoa eta hiria. Arro nagoen, ez dakit, pozik, hemen goa naizelakoz, baino besterik gabe. Ez dakit izatea naiz hemengoa edo Lizarrakoa edo Tuterakoa. Euskalduna naiz eta harro nago, horretaz bai nagoela harro. Sí, bueno, los que somos de Pamplona, normal que nos sintamos orgullosos de ser, sí. Sí, tranquilamente. Lo mejor que me podía haber pasado, venir aquí. Yo también me siento orgullosa de ser de Euskal Herria, pero, lo primero para Pamplona.
Bueno, esango nieke gainontzeko Euskal Herritarroi distantzia berbera dagoela handiko ona hemendik ara dagoena, ez? Da, ematen du askotan Iruñara etortzea kostatzen dena eta askotan hemen bizi garenok, Nafarroan oro har bizi garenok ikusten dugu irakurketa asko egiten diela kontuan hartu gabe hemengo benetan izaera, nortasun propioa eta ditugun napar sentimendu hauek askotan kontatu aintzat hartu gabe. Bueno, Euskal Herria oso anitza da eta hemen Iruñean gustora bizi gara, herri txikia, goxoa, familian bizi garela. Eta, garro ere Bilbora joaten garenean, hango gauzetaz gozatzera, edo Donostira, edo Gasteizera, edo Tuterara, edo Beasainera, ez dakit, ez? Gustora egoten algara, non nahi, jende jatorrekin baldin gaude eta plan ederra bada. Hemen ambiente hona dago, eta gero jendea oso jatorra, Hemen ere badago saltza, etortzeko eta dena, animatzen du jendea etortzea, eta bisita egitera. Eta Iruñatik Ordizira ipatu dugu lehenago ere atzo Arabako Laleze gaztaindegiak irabazi zuen Ordiziako gazta txapelketa 9.600 euro ordaindu zen enkantean. Nerea Garzia. Laleze Ilarduiako gaztandegiak irabazi du Ordiziako 59. gazta lehiaketa. Guztira 58 parte hartzaile izan dira aurtengo txapelketan, iaz baino bi gehiago. Gaztandegi arabarrak karrantzako edo ardi latzen esne gordinarekin egiten ditu gaztak. Lehiaketan parte hartzen duen gaztaren erdia daztatzeko unean epaimaiako epaileek jaten dute eta gazta irabazlearen erdia enkantean ateratzen da. Lehenik eta behin eskerrik asko. Ilusio handiz jaso genuen atzoko saria. Aspaldidanik finalean sartzen gebitzan, baina atzorarte ez genuen lehen postua lortu. Eta fantazitzaigun saria zen hau. Plazaratutako gazta, gure gazta guztiak bezala, gure arkumen gatzari naturalakin egitakoa zen. Eta hau, atzokoa, martxoko gazta batzan eta ketua. Iaz 9.400 euro ordaindu ziren enkantean, aurten berriz 9.600 euro eta Bastidako mitarte upategiak eskuratu du. Bigarren saria extra gaztandegiarentzat izan da, gaztandegi arabarra baita ere. Ordiziako garaikurra diploma eta 850 euro jaso ditu, eta hirugarren saria Otatza gaztandegi ordiziarrak irabazi du, kasu honetan 500 euro jaso ditu. Eta horrela iritsi gara albistegiaren amaierara. Gaurkoan Mikel Telleriaren hala ere kantuarekin utziko zaituztegu gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik, hauek izan dira arratsaldeak gaur gurean utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian gero arte. Herrialden jendiaren arnasa daitio, gure arteko itxasoan, erioaren errito, mundu berri bat ez dugu erraz ikusiko, legea da betikoa, legea da betiko, hala ere. Legearen gaindik doaz, legearen gaindik gaur, hala ere, legea isilduko da, itxoko da itxasoa.